Bueno, posaran bat jolasteko dut. Posara azkenen divertitzeko denez. Jode, ostras. Bueno. Ez du importa ere, iraztenean hau galtzen den. A ver, ondo. Nastu naiz eta ikoitzari 2 puntu eman dizkiot, puntu bakarra beharrean. Bueno. Ara madenez ez basko importa. Hemen nil naiz, ezin izan edelako ekoren pasiba aktibatu, eta horregatik ez naiz azkar itzuli nire dorre aldera. Zedeko jmau espreuna baino lehen hau hilda. Eko, ez oso divertigarria da jolasteko. Zagin ez baita egin dezuen. Ekorekin turko hori da. 3 aldiz aktibatzen dezue pasiba eta joate zeate. Ez da dezue ikusten argi alde zuela hil. Zer ja ez daukazue zerrekin minekin kendua eraso basikoekin, eta ez dezu asko kenduko. Ba, ezagit oso ondo zer buildeatu. Denbora esente ez dela jokatzen ekorekin egin esan. Ah, 7 man. Ez da sonda atea kogma hil nahi nuen, baina bueno. Hortako dago arama. Ja. Ba, jakasi bokat loden antzako. Aberritzen hauten. Vale, ondo. Eta gero ekorekin beti oso ondo funtzionatzen du litxeak brillo aukalako eta horren postuk habilidade batekin ematen diozunean ekorekin, ba, gero eraso basikoak hemen gehiago egiten dio. Eta ludenak ere, pixkatelo funtzionatzen du, ez? Lehenengo tokeak habilidade batekin, hemen gehiago baten du, horren bursteatzen laguntzen du horkaria. Eta ekorekin sinergia hona hauka, ze ekok 3 habilidadeekin jotzea bilatzen du.
Ondo. Ez partia hau ere netzako nahiko nada ze kendua Atrox oso komplikatu zen netzako. Osa, Miss Fortunen kontrata oso nadaeko orban, bueno. Baina ezakit erosio brilloa edo botak. Ekosio hobeto brilloa igual. Ze... Ez bueno, ya estoy ematen... velocidad de habilidad esa. Den guatzen ez ematen zula, eguneko 10. Baina, bueno, hola ere ondo dago. Caitlyn gure taldekoa dela. Lehen hain nintzen, sehatzen Caitlynen trapak ez zapaltzen. Horretik harritu nahu. Zaten denbora errea. Osa, lehenengo eman nahi nion sakue eta gero errea, baina bueno. Baina, esan neko esan dugu. Normalean aramen oberena da distantzia disentekin erasotzauten ibiltzea. Adekarriak ere, baina magoak, osa, kontroleko mago hauek. Hoi edia berez oberenak, baina bueno. Oso ondotea. Bai, dit pixka faltxu ezan da. Nahiko gaizkiatera da. Nahi ezaka dirurik ez errosteko. Luzarora... Bueno, gure taldearen kondo dago. Desente aguantatzen du azkenean Raiz eta Swain ere magoak izanagatik ez dira. Osa, desente aguantatzen dute magoak dira. Eta ero bi bat daukagu. Bereik Atrox zaukate, baina asko zile zaukate aguantatzeko. Eta gehiako mauek lehitean oso ondo daula, baina ez dauka... Osa, ez du aguantatuko, gure kontra orduan. Zentzu horretan ere ez dago ezki. Bueno, hilda dau. Jo, estuneatuan egon eta ezin izan erabili errea. Hoi da eko daukan txarra, osea, estuneatzen bazit uste ja ezin ez zula erabili errea. Bere salbatze zaitun habilidadea dela. Gero, traktorra bai, persona objetua da, osea, hiltzen ez du norbait, eta ja ezin dizute jo, osea, asko se zait. Vale. Iko naiz, bueno, nahiko ondo.
dauka dezer ikasteko. Baina eko ondo dau. Hemen kasik, nahi gutxi, nik arez Caitlyn tolakoak ez gustatzen, adekarriak ze. Ez daukazu aukerarik ere kasi erosotzeko. Zait. Normalen ebitzea magoen kontra, zu baino distantzia jaukatena edo poseko bi eta horrelakoen kontra, parean jartzen ezkizunak eta txeketzen dizutenak. Zait. Ez divertigarriak iruditzen. Ez real bakarrik, hola. Ta, bueno, baina pixkate baina zauen gezki. Baina ez barria dira. Adeikarriak, jeans eta hiperkarriak ez. Ostras, kentzen dut. Gero partida honetarako, partida normaletarako daukanuna da, oso errespuxatzen du lakuarekin, puntu batzuk igota ja. Eman dit. Bueno, jakasi hildanean orduan. Aldena egin eta jazta. A ver. Eske zuen ere, joe. Uste ez dutela nahi bizitza jokatu zuenekin, baina kruzun... nazka pixkat emanteu. Oso ondo dau. Eta ero, bueno... Kerin taldea ez asko gustatzen. Azteko ez ulertzen, bueno, Serafin AP doa, baina ezagit. Eta oso ondo ekilibratu ere. Pues ya está. Es que oso ondo dago. Iko. Ez dut oso ondo ere egin, baina, bueno, la ere. Duela urte batzuk, zakitiru gola urte bai, eukin nola, desente jokatzen nuen ekorekin. Baina, azken urtean ja, ez, neko gutxi. Zez konbo oso ondo dau, erabiltzea markarena eta gero osa koitzarekin nastea marka, tola zuzenean aktibatzen duzu. Osa, iristezea eta estuneatzen duzu. Vale, a berroen, itxoitea oberena errea izan arte. Miss Fortunek pena pixkat emateu. Ostras, rengo iritsi da. Bueno, ala eran da. Bale, agerra baduna erosikot min gehiago ukitzeko. Baina eske, ara maula, zakit, ez okaz ez egiteko edo, eta partidatxo bat pixkat motxagoa diala, partia normala baino eta ondo pasatzen zu. Zegia da, grietan, osazkenean, pixkat serio bezala jolastu berrez dula, eta zakit, desbarrina da. Askotan nito lehen erren ezela bat batean kontra zaude, baina hemen denbora zian taldean kontra eta ondo pasatzen da. A ver.
Gazki jokatu, baina, bueno. Pushatzen saiatuko naiz. Baina eski ja, min asko egiten du. Bueno, bigarrena gutxin ez dute puskatuko. Ja. Joe. Eski ezin izan kasi zer egin. Duna gauza bat. Eta suntxitu gaituzte. Zaki ja bukatzen dute partida honekin. Igual bai. Bueno, zokaten mini honik, beraz ez emango ja denbora. Baina... Osa, esteneatu... Estun bat eta beste, bueno, ezin izan ez mugitu, eta netaldekideak ere ez. Ea. Bauko denbora ateratzeko, baina... Galdu dugu gehiena. Ondo horra izen errea, a ver. Vale, oain misfortunen kontra. Ondo hau. Eske, misfortunek bere pasibarekin oso azkar. Zen azkako, oso azkar joten da misfortun bere pasibarekin. Beraz ja ezin genuen arrebatu. Baina, bueno, inhibidore hartuko dugu honekin. Ez da bukatuko, baina pixkat berrintzeko bali izan duen, ez da guziz ez berrindu. Bueno, zaiet bukatuko duten. Azkenik, Zonia esa ondo dau. Zaukate mirre asko, berez nik ikusi daurena Zonia esa, itea batez ere gaina dituzena de pilekin. Gero berriz, AP gehiago aukatea dea baino, beto kasik beloa egitea, eta bestela resistentzia asko aukate, baston deluazioa. Zute bukatuko. Joan behar da, bestearen bila, Serafin hiltzera. Fua, eski atorrok sekentzeun egin. A ber, zer egiten duten. A ber. Igual, hasieratik joan behar nuen Kog'Maw hauen bila, baina, bueno. Eske misfortuna errepatzea oso zaila da. Baina, kontu hau rengoan segurenik hiltzen ezinen ja bukatuko dutela. Hasi da. Montu txarren sartu da netzako. Vale. Eske, ura zaila da. Zakit, emango dien denbora berriro ateratzeko.
Ni uste baiet, baina, bueno. A ber, kontua, claro. Osea, Serafines bada hiltzen, sendatzen ditu Miss Fortuna eta Kog'Maw, eta Atrox. Baina, osea, bakarrik gero, osea, gora horretan errek erailtzea zen ez deko liego, bakarrik denbora pixkat egiteko. Horretik ez eman. Osea, du naiz, borsiatzen, baina, bueno. Bada denbora ateratzeko, ez bai esuziatzen oain. A ber. A ber, Kog'Maw hiltzeko. Eta erreako ez nekan kasi cooldownik. Nahiko ondo jokatu bat, baina bida, eski taldeak ez badu zer egiten, pues galtzen da, zei ez da. Bueno, divertigarri izan da. Uste tebe mukatuko du. Bueno, biak atera dira, pues oraindik irango dugu. Zokaten bolerik. Mukatzeko. Baina, bai, ondo dago. Ekorekin jolestea. Ara hemen, bueno, txarra eta onaldi berian da, txapeldunak aleatorioak direla. Ze, osea, aleatorio izatean hona da hori, ez? Pues bariatzen dezula eta ez dezula beti berdin aukeratzen. Txaslari ez ekozun aukeratuko. Baina, txarra da liberean hori, ez igual, pues, tokatzen zuen txapeluna ez dela oso ona edo ez dezula asko gustatzen eta igual ezen azula batzutan nahi dezuna debe lortu. A ver. Joder. Flasha gastatu du. Eta zaukat zerrekin urrildu. Oain. Ostras, ai ama! Ez zite manden bora... Osa ez, osakuarekin emateko. Eta horren, bueno, gero erre ere zedera bili. Bueno, gertatzen da. Thresh... Tankea da, tala ere. Entzun du. Zenute bukatu oraingoz. Eta ja bai ediela MR porrot gehiago erosten. Hala ere ezagin merezidun, alditza objetuz. Aterrikusia bukaten gogu. Ez? Ondo. Eske ekorekin jolestea oso ondo. Baina eko da, txapeldun horitakoa, osea, jolasten hasten batzea, ibili behar zela esente, osea, bezala. Osea, ez da oso erresa jolasteko, beraz, osea, nahiko maila bajoan ibiltzea bestela ez. Ribenekin bezala, edo Yasu, eta olakoek. Ontxarrena bizitzarri daukatela, eta hemen hiltzen banez, ja bukatzen dela partida. Aber, hartzen den. Hartu Reiz. Arrea. Ba, eman di denbora herria emateko, baina ez. Pues hemen bukatuko da. Bueno, aldena eginda. Bueno, divertigarria izan da, hori da importanteena, guztienez gustatu izana.
eta beste arte arte.